Klima aldaketa ardaz duten lorategiak ikusgai Ziudadelako Lubanarroetan, naturarteko bigarren edizioan. Udalaren aurre eskoletan 807 behin-behineko izen ematie, egonaldi osoan Donibanen igoera handienaz euskaraz eta hello egun sentin gaztelaniaz inglesarekin. Bazterketa egoera altua duten personei zuzenduta Nafarroko gobernuak kontzertu bat eskainiko du egoitzetako arreta zerbitzuaren kudeaketarako. Nafarroko Haurreta Gaztetxo kantari jaialdi nagusia 2019 burutu da asteburuan Barañaingo auditorioan. 155 haur eta gaztetxoek 16 abesti interpretatu dituzte. Klima aldaketaren inguruan 14 ikuspegi beste horrenbeste maketatan islatu eta azkenik hoietako 10 bihurtu dira lorategi iraunkikor. Ziudadelako Lubanarroetan guztira 1500 metro kuadro inguru estaliz, Santa Isabel Errabelinaren inguruan. Sormen lanek Iruñerriko DBH Batxilergo eta Lanbide Heziketako 624 ikasleren ikuspegiak islatzen dituzte eta berdegunez arduratzen diren 9 udal zerbitzuetako teknikarien laguntzari esker gauzatu dira. Partaidetzako lorategi tematiko berri hauen xedea herritarrak ekintzara igarotzeko premiaz sensibilizatzea da eta etorkizun hurbilean bizitza eutsi ahalko duen klima bermatzeko aldaketak abiatzea. Goizean parte hartu duten udaletako erakunde ordezkariek eta ikasleek 10 beren irakasleek lagunduta bigarren naturarteko sorketak ikusteko ibilbidea egin dute. Pasealdian, lorategi bakoitza azaltzen duten kartelak irakurriz joan dira eta horrela land art erakusketa hauen irekiera ekitaldia burutu dute. Lorategiak sortu dituzten ikastetxeak hauek dira Nekazaritza eta Basogintzako Institutua, Cuatro Vientos bigarrena pribatua, Nuestra Señora del Huerto Iturrama bigarren heziketa institutua, Jaso ikastola, La Compasión Eskola Pios Mendillorri, Ochoa de Olza Sagrado Corazón eta San Cernin. Hoietako 8 bigarrenez hartu dute parte ekimenean. Gainera, bigarren edizionetan azken fasean parte hartu ezin zuten ikastetxei ere maketak aurkezteko aukera eman zaie. Hauei hain zuzen. Iparralde bigarren heziketa institutua, Izterria, Luis Amigo, Sierra del Leire eta Bedruna. Edizionetan parte hartu duten lorategi zerbitzuak toki hauetakoak dira Burlata, Noain, Elortzibar, Aranguren, Eguesibar, Berriozar, Urkoian, Ansoain, Uarte eta Iruña. Zeharkako ekimena da udaleko hiri bizigarri eta etxe bizitzako kultura eta hezkuntzako eta hiri ekologiako eta mugikortasuneko alorren tutoratzapean eta Iruñerriko mankomunitatearekin. Emausko, trapuketariekin eta beste entitate batzuekin elkarlanean egindakoa. Iruña loretan jardueretako bat da naturart, berdegune publikoen diseinuan eta hortaz, Iruñako irudian ahalik eta gizarte eragile gehien engaiatzea helburu. Pasealdiaren aurretik Iturramako Zibiboxean diplomak emateko ekitaldia izan da, eta bertan ikusi dira aurkeztutako maketak. Ikasturte honetan eta irakasleen laguntzaz 12 eta 18 urte bitarteko 624 ikasle iaz baino 137 gehiago saio teknikoetan aritu dira ikasgeletan zein gune digitaletan, ikastetxetako webgune eta blogetan. Gero lorazainen laguntzaz beren ideiak ezur mamitzeko. Muntaiak martxoren amaieran hasita bakarrik material birziklatuak eta birziklagarriak erabiliz egin dira, eta belarra garaiera ezberdinetan moztuz. Ideiak islatzeko erabili diren lehen gaiak materia birziklatuak edo birziklagarriak izan dira batez ere, egurra, adreiluak, harriak, oihalak, neumatikoak, zakoak, potoak, zelulosa eta konposta. Lorategi iraunkorretako asko osatzeko landareak ere erabili dira, hala sasoi koloreak nola belardian bertan izaten diren lore basatiak. Lorategiak ikusgai izango dira maiatzaren 12 arte orduan kenduko baitira. Gainera, eguerdiko ekitaldian, Juan Aizpun eta Oskar Ibanez artistek ere beren lorategia burutu dute material iraungikorrez voleiboleko pistan. Laguntzatearen ingurunean, bigarren naturarten hor izango dira tokiko artista eta paisai pintore gehiagoren
beste muntai batzuk, esaterako Pipo de la Ocena. Aurtengo berritasun gisa lorategietan gauzatzekoak ez diren maketak sartu dira, hezkuntza bereziko taldeak eta Iruñaz kanpoko ikastetxek ere barne hartuta. Zangoza, Araguren Inbarra eta Ibero. Parte hartu duten udalek honela, nahi izanez gero, udaletxeetan edo kulturetxeetan izango dituzte ikusgai 14 maketak. Udalaren aurre eskolek izena behin-behinean emateko 807 eskaera jaso dituzte egonaldi osoan Donibanen igoera handienaz. Iaz, 69 eskaera jasota eta datorren ikasturterako 102. 148 gehiago. Eta Hello egun sentin behin-behineko izen ematen bikoitza baino gehiagoz, 12tik 28 igarota. Hoietako lehenak euskarazko lekuak eskaintzen ditu eta bigarrena gaztelaniaz, inglesezko jardueraz. Egonaldi erdiari dagokionez igoera handiena Jose Maria Uharten izan da, iazko 21tik oraingo 32etara igarota. 152, hezkuntza gaztelaniaz inglesezko jarduerez eskaintzen dituen ikastetxean. Gainontzeko, aurre eskoletan eskaera iazkoaren antzekoa izan da, guztira 807 eskaera jaso dira. Ikasturte hontarako izan ziren 765 aldean, hau da guztira 105 igoera. Datu hauei Iruñeko gainontzeko aurre eskola publikoak hots Nafarroko gobernuaren 7 gehituz gero jasotako eskaerek 1066 jotzen dute, 2018ko 1033ren aldean 103ko igoera. Non 2017ko eskaeren aldean 106,7 gutxiago baitzegoen. 2019-2020 ikasturterako Iruñan 723 leku eskaintzen dira, hoietatik 578 dira Iruñeko udalaren eskolentan eta 155 Nafarroko gobernuaretan. Banaketa hauxe da, gaztelaniaz 262 leku, euskaraz 271 leku, 29 egonaldi erdian, eta gaztelaniaz inglesezko jardueraz 180 leku, 62 egonaldi erdian. Hello egun sentik estrenaldia du, 630.000 euro baino gehiagoko udal inbertsioaren ondoren. Zehazki gaztelaniazko udal eskaintza haurtzaroak 38 leku huts, mendebaldeak 54 eta mendilorrik 53 osatzen dute. Euskaraz hauek dira Donibane 50 leku huts, Printziaren Arresi 54, Izartegi 59 eta Goizeder 53 leku huts egonaldi osoan eta 36 egonaldi erdian. Gaztelaniazko eskaintza inglesezko jardueraz beste aurre eskola hauek osatzen dute. Hello, Bustintxuri 45 leku huts, Hello Azpilagaina egonaldi osoko 34 leku huts eta egonaldi erdiko 32. Hello egun senti 49 eta Jose Maria Uarte egonaldi erdiko 31 leku huts. Datorren ikasturterako eskaintza udalaren 11 eskoletako 10etan mantendu da eta Hello egun sentin aldatu. Eskola hori txantrean irekiko baita berriro. Urtebeteko lanen ondotik zeinetan udalak 630.000 euro baino gehiago inbertitu baititu instalazioak birmoldatzeko. Nafarroko gobernuaren menpeko 5 aurre eskoletako lekuek osatzen dute eskaintza. Guztira egonaldi osoko 126 leku huts daude gaztelaniaz eta egonaldi osoko 29 euskaraz. Santa Teresa 32 leku huts, Nuestra Señora de Roncesvalles 30, Niña Etxea 33, San Jorge 17 eta Nuestra Señora de Los Ángeles 13 aurre eskolek osatzen dute gaztelaniazko eskaintza. Azken bi aurre eskola hoiek euskarazko lerroak ere badituzte. 15 leku huts San Jorge eskolan eta 14 Nuestra Señora de Los Ángeles eskolan. Egonaldi osorako ezarri den hileko gehieneko tarifa jantoki barne 283 eurokoa da, 2 gurasoko familientzat eta 263 euro guraso bakarrekoentzat. Egonaldi erdirako jantokiri gabe 142 eurokoa eta 107koa izango dira urrenez urren. Ikasturte honetan dauden tarifen aldean 15% baxuagoak dira. Kuota familiaren diru sarreren eta aukeratutako egonaldi motaren araberako izango da. Horrela, egonaldi osoan 2 gurasoko familientzat hileko tarifa 72 eta 283 euro bitartekoa da. Errentaren arabera
10 tartetan banatuta, eta egonaldi erdian 12 eta 152 euro bitartekoa. Guraso bakarreko familientzat errentaren arabera 10 tartetan banatuta ere bai, 43 eta 263 euro bitartekoa da egonaldi osoan, eta 11 eta 108 euro bitartekoa egonaldi erdian. Nafarroko gobernuak kontzertuen foru legearen bitartez zerbitzuen kudeaketa lizitazioa onartu du, zeinaren bidez, profesionalen egonkortasuna kudeaketa eta lan baldintzetan zenbait hobekuntza zein bitartekoaren kalitate teknikoa indartzea lehenetsiko den. Era honetara bestelako gaien artean hezkuntza langileen presentzia indartuko da. Langile horiek txanda bakoitzean izanen direla bermatuz. Gainera, formula honen bitartez 3. sektoreko entitatek zerbitzuak eskaintza lortu nahi da, gizarte helburuen lorpena sustatuz. Kontzertuak gehienez ere behar larriak eta bazterketa egoera larrian daude personei gehienez ere 16 kideri arreta emateko egoitzetako arreta zerbitzua kudeatzea du helburu. Zerbitzu hau esparru orokorreko gizarte zerbitzuen zorroan bermatuko da prestazioa. Lizitazioak 2019-2022 tarte hartuko du eta 9 urte bete arte luzatzeko aukera izanen da. 4.553.226 euroko aurrekontuarekin. Egoitzetako arreta zerbitzuak ostatua eta arreta osoa eskainiko die erabiltzaile berein autonomia hobetu eta integrazioa zein beraien ingurune hurbilean parte hartzea erraistuz. Helburuen artean garapen personala, autonomia eta egoiliarren bizikalitatea zein beraiek komunitatean parte hartzea sustatu nahi da. Bitarteko honen bitartez, osoko interbentzioa eskainiko da hainbat arlotan, personalean, familiarrean, psikologikoan, hezkuntza eta lanbidean zein osasunean. Zerbitzura sarbidea inklusio eta gizarte babeserako zuzendaritza orokorraren bitartez, behar eta bazterketa egoera aztertu ondoren izanen da. Erabiltzaileak egoera larria bizi duten 18 eta 65 urte bitarteko kideak izanen dira eta familiako eztabaida larria edota familiaren babes falta azaltzen duen ziurtagiria izan beharko dute eskubide sozialetako lehendakari ordeak ekainaren 15ean zehaztutako foru legeak zehazten duen baremoa jarraituz. Atzo ospatu zen Nafarroko haur eta gaztetxo kantari jaialdi nagusia Barañaingo auditorioan. 155 haur eta gaztetxoek 16 abesti interpretatu zituzten. Betiko abestiak abesti modernoak, euskaratutakoak eta sormenezkoak. Ordu eta erdi luzez gozatu zuen aretoa bete zuen ikuslegoak. Amaia Dominguez antolatzailea pozik eta harro agurtu zuen etorritako ikuslegoa partaideak eta prestatzaileak. Bere aleginen saria bikaina izan delako. Amaia kantuzale elkarteko kidea da, baina bere lana musutruk betetzen du emanaldi kultural eta hezitzaile hauek bertan behera gera ez daitezen eta emanal izan zaion laguntza guztia ongi etorria da berarentzat. Oso eskertua dago beraz Lakuntza Tutera eta Ansoaingo udaletxea ikastolen elkartean Nafarro oinezko jendearen inplikazioarekin Tuterako jaialdiaren prestaketan eta Nafar gobernuak ere emandako laguntzagatik. Ana Ollo uhalde herritarreko eta erakundekiko harremanetako kontseilariak eta Andres Urrutia Euskaltzaindiako lehendakariak 2019ko lankidetzarako hitzarmena sinatu dute. Horren bidez, gobernuak Euskara bidearen bidez jarraipena emango dio Euskaltzaindiarekin duen lankidetzari eta 2019ko aurrekontuetan Euskaltzaindiarentzat aurreikusitako 169.000 euroak hainbat proiektu aurrera eraman ahal izateko baliatuko ditu. Hitzarmen horretan 2019an gauzatuko diren jarduera jasotzen dira, baita Euskaltzaindia sortu zeneko mendeurrena zela bide Iruñan urte hasieran antolatu ziren ekitaldiak ere. Hots, urtarrilaren 17an eta 18an egin ziren hizkuntza eskubidei buruzko jardunaldiak. Hain zuzen, diru laguntza horrekin 4 proiektu finantzatuko dira. Euskal Korpus Onomastikoa 66.551 euroko aurrekontuarekin. Onomastikari eta toponimiari buruzko lana 17.362 euroko aurrekontuarekin.
Jagon bilduman argitaratuko den Euskaltzaindiaren 23. Jagon jardunaldia. Urtarrilaren 17an eta 18an liburua eta Jose Agerre biografia de Arturo Campion liburua, bi liburu hoien argitalpenak 10.504 euroko aurrekontua du. Eta azkenik Joakin Lizarragaren lexikoaren azterketa 53.866 euroko aurrekontuarekin. Horretaz gain, 20.000 euro aurreikusi dira Euskaltzaindiaren mendeurrena ospatzeko urte hasieran antolatu ziren jardueretarako. Bi erakundek hitzarmena berritzearekin Nafarroko Foru Erkidegoaren berezko hizkuntzetarako bat euskara normalizatzeko eta haren garapen, azterketa eta ikerketan kolaboratzen jarraitzeko nahia erakutsi dute. Nafarroko Foru Aldundia 1918an Euskaltzaindiaren sortzailetako bat izan zen. Harrezkero, Nafarroko gobernuaren eta Euskaltzaindiaren arteko harremana etengabea izan da. Eta lankidetza horri esker hainbat ekimen akademiko eta kultura lateral izan dira aurrera. Sinatutako hitzarmena jarraipena ematen dio alde biek era horretako ekimenak bideratzeko duten interesari eta egiten duten ahaleginari. Klima aldaketa ardaz duten lorategiak ikusgai Ziudadelako Lubanarroetan, naturarteko 2. edizioan. Udalaren aurre eskoletan 807 behin-behineko izen ematxe, egonaldi osoan Donibanen igoera handienaz euskaraz eta hello egun sentin gaztelaniaz inglesarekin. Bazterketa egoera altua duten pertsonei zuzenduta Nafarroko gobernuak kontzertu bat eskainiko du egoitzetako arreta zerbitzuaren kudeaketarako. Nafarroko Haurreta Gaztetxo kantari jaialdi nagusia 2019 burutu da asteburuan Barañaingo auditorioan. 155 haur eta gaztetxoek 16 abesti interpretatu dituzte.